Yes,
Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, sentideon, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Egin dezagun otoin. Aska ezazu jauna, gurutxe zure zerbitzaria, pekatuen lokarri guztietatik. Mundu honetan Kristoren irudiko egin zenuena, zure santuen artean piztu eta bizi dadin piztu eraintzat zuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaías profetaren liburutik. Honen agindu zaio jauna bere kantukatuari, eskutik daraman ziroldi. Honek menperatuko gai ditu eta erregei gerriko armak zenduko dizkie. Atek bere aurrean zabalduko zaizkio eta sarrerarik ez zaio itxiko. Jakob nire zerbitzariarengatik, Israel nire aukeraturengatik, zure izenez deitu zaitu. Izen handi bat eman dizut, zuk ni ezagutzen ez banazu ere. Ni naiz jauna eta ez da besterik, ez da jaurikorik ni baizik. Nik jazten dizkizut berriko armak, zuk ni ezagutzen ez banazu ere. Guztia de batetik esteraino jakin dezaten, ez dela ni besterik. Ni naiz jauna, eta ez da besterik. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesus gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezurtegi, eberkeraz berriz, Golgota izeneko lekura atera zen. Han josi zuten gurutzean eta harekin batean besteri, bata alde batetik eta bestea bestetik, eta erdian Jesus. Jesusen gurutzearen oinean zeuden bere ama, amaren aizpa, Kleofasen Maria eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama ikustean eta han bertan berak hain maite zuen ikaslea, honela esan zion amari: Andrea, horra hor zure semea. Eta gero ikasleari, horra hor zure ama. Eta ordu ez gero, ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Gero Jesusek
dena betezela ezaguturik, liburu santua betezedi onera esan zuen, egarri naiz, bazenan ozpinez betetako pitxar bat, eta ozpinetan bustitako belaki bat, kainabera muturrean loturik, Espainetara eman zioten. Ozpina hartu ondoren, onera esan zuen Jesusek, bete da dena, eta burua makurturik, azken arnasa eman zuen. Jaunak esana. Jesusek esan zigun, hau da bere ikasleei esan da, baina gu ere bere ikasle geranez, Jesusek bere ikasleei esandakoa beti guri zuzendua bezala hartu behar dugu. Eta esan zigun, bano aurretik tokia prestatzera. Hau da Jesusek nahi du guk garbi eduki dezagula, heriotzaren ondoren ere badegula toki bat, badegula etxe bat, eta ez dela dena heriotzarekin batera bukatzen. Errealitate hori ez da kristautasunean sinisten egun edo pentsatzen egun errealitate huts bat. Gaineko historian izan diren filosofia eta erlijio guztiek kontutan hartzen dute errealitate hori. Modu ezberdinetan adieraziz, baina azken finean esan nahi dutena da gizakia ez gara materia hutsa, baizik eta badegula parte espiritual bat, heriotzaren ondoren bizirik diauena. Errealitate horrek gogorazi behar digu beste egia handi bat, mundu honetan erromes bezala gabiltzala. Beste, esan genezake, helburu batera iristeko bidean. Gure helburua ez dagoela mundu honetan. Lehen edo berandugo mundua utzita besterako pausoa egitea tokatuko zaigula. Baina Jesusek nahi du izan dadila beti itxaropen handiz. Horregatik jangoikoaren ezaugarri nagusi bezala Jesusek beti aipatzen digu errukian. Jangoikoaren pensatzean guk batez ere bake hori senti dezagun. Gaurkoan hementxe elkartu bera gurutxeri azken agurra egitea. Bere parrokian, hainbeste aldiz egondu den parroki honetan. Magina bat, meza entzun izan ditu, magina bat errezo, magina bat gure herritar hementxe despeditu izan ditu gurutxek, eta gaur bere alde eskatzen ari gara. Berak hainbeste pertsonen alde eskatu izan du bezala. Jangoikoari esan genezake halako itxaropen sakon batekin. Berarekan sinistu zuen alaba honen alde eskatzen diogu. Fede sakoneko emakumea izan duzan. Jangoikoa eta bere eliza bihotzetik maitatu izan dituna. Askotan, edo zenbaitalitan behintzat, liburu santuetan, Biblian, zerua nolakoa den azaltzeko, halako ejempluak jartzen dira, halako metaforak erabiltzen dira. Eta agertzen den metaforetako bat, izaten da, jai otordu luze bat, bukaezina, jaki gozoz betetako mai batekin. Modu hortan, adierazten da, azaltzen da, irudikatzen da, nola baitere zerua. Zenbat jenderi eman ote izan dion jaten gurutxek. Nik hemen eman ikon aurreneko 4 urtetan, lehenengo ostiraletan, beti baieko gaixoak eta bisitatzen ditun, eta azkeneko beti bikiol izan zen. Eta gero elkarrekin bazkaltzen ginen. Antxe eta ze bazkari bikainak preparatzen zituen gurutxek. Benetan gauza erarrak, ze nolako sukaldari bikaina izan duzen. Horrekin eta beste upiditun doai askorekin, bere ingurukoei bizitza atseginagoa, alaiagoa, politiagoa egiten saiatu da gurutxe. Eta horrek asko balio du. Hori da ere Jesusek erakutsi nahi dugu. Elkarri bizitza atseginagoa eta
hobea egiten saia gaitezela. Hoy despedimos con una gran confianza a nuestro buen pastor del cielo, que acogerá sin duda a esta hija suya, Guruche, que ha creído con todo el corazón en él mientras estaba en esta vida. Ahora deseamos que a quien ha conocido por medio de la fe pueda ver cara a cara en el cielo y que desde allí pueda también interceder por nosotros. Esta ezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Egizu jauna, Gurutxe gure senidearen onerako izan da bila egiten ari geran eskaintza. Opari honen bidez, barkatu baitituzu mundu guztiaren pekatuak
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti gozuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Era denen alde hilda, gu guztio betiko hilez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztio betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, Aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu horiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogiatu eta eskerrak emanez, zaditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afabungoan kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok kontatik, hau ere odolaren kalizar data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere hori. Zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskeitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta bogatzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zahaldu dagoen zen belizan. Gaur, Kristo bihotza gaitu, eta bere bizidezkorrean parte izatea eman dugun eguna, igandea, ospatzera eman bildua. Eramazu maitasun osora Francisco gure ikaskitorekin, Francisco gure gozerarekin,
eta aliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa, jauna, iztero itxarropenean joan diren gure esenideak, gurutxe eta gure hildako guztiak ere, aretzatzu zeure aurpegiaren agita. Errukizak izkigo arren, guztie betiko bizitza eritxe dezagun, Angoikoaren ama Maria doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu Santuarekin, San Pedro, gure herriko zaindarerekin, San Miguel, eta gizalde guztietan zure edizide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure zinearen unitatez. Honen bitartez, honekin eta horrengan, zuri aita, goiko alguzti horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sanpatzailean eginduz da erakutsiari jarraituz, kendur gabe esan ezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emai guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi zirentezen eta estuari eta sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, pakea guztet dizuet, bere pakea ematen. Begira zure edizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu edizari pakea, eman batasuna. Errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Hona hemen jangoikoaren diendotxona munduko pekatua kentzen duena zoriontsua jaunaren maila deitua.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur hona etorri zarete guztioi gurutxeria azken agurra egitera, bere familikoei, etxekoei, unesamen hauetan zuen gertutasuna agertzera eta jangoikoari bere animaren alde erregutzera. Bere aldeko bederatzi irrenari hasiera emango diogu datorren ostiralean Ermiken eta bezak markatu. Hasiera emango dugu iganden, baina gero bezak izango dira iganden hemen eta ostiraletan 11:00 Ermiken. Igandeko bezanen 12:00. Gracias a todos los que habéis venido hoy aquí a acompañar a la familia, a rezar a Dios, a despedir el Guruche, y el rosario de misas dará comienzo el domingo que viene, hoy en 8, en la misa de 12:30 aquí, y luego a partir de ahí los viernes también a las 11 en la ermita de Santa Cruz. Eta orain bukatu horretik azken erresponsoa egin bezala. Gure aita on egin bezaiola jauna Gurutxe zure zerbitzariaren animari Elizak eskaini dituen sakrifizioak eta Kristoren errukiaren sakramentu hartu zuen ezkero egizu harekin elkartua gertadadia santuekin batean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jaun guztuekin berenkat zaintzatela jainko guztiadunak elkar eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte